Gai soziala bezala, abertzaletasuna ere agertzen da Lauaxetaren lanean, hala nola Amaiur gaztelu baltza poema ederrean. Amaiur gaztelu baltza olerkian, bi edo hiru atal bereizten ditu egileak, poema barruko kontaketaren egitura eta tentsioa maisuki zainduz. Amaiurko honetan, argi asko ikus daiteke denbora igarotze hori, errepikaren erabilerarekin. Deskribapen ia berdinak baina pixkanaka aldatuz doazenak txandakatzen dira. Nafarroako erresumaren galera ekarri zuen gudaldia, eta Errepublikako urteetan Hego Euskal Herriaren batasuna lortzeko zailtasunak uztartuz analogiaz. Amaiur gaztelu beltzori, berreun gudari oro sumin. Zaintzen zaituzten zaldun honek, Nafarroaren alde egin dute zin. Zenbat gazte, beldurgabeko menditar lerden. Eta horrek, jatxu jaun horrek, Xabierko zaldun guren. Ikurrin bat, kate eta lili, dorregoitian zabaldago. Bera salduko duen semerik, mendi honetan ez da jaio. Amaiurko atezain horrek, zilar turutaz oiu egik. Baztan ibarrean zenbat etxai, arrotz gabe, ez dago mendirik. Esiturik Amaiur dauka, Mirandako konde espainiarrak. Horrek bai burdinazko jantziak, eta urrezko ezpata sagarrak. Berarekin dator, bai berarekin, leringo etoi horren semea. Txakur txarrak jango alaute, herri gabeko zaldun dongea. Goiko aldetik hasten dira subaga hotsez. Hormen kontra zenbat zurgu eta gezi zorrotzak airez. Baina dorrean zabaldabil ikurrin bat, kate eta lili. Nork zapaldu ote ditzake berreungudari orok zoli. Amaiurko gaztelu beltza, jausi zaizkizu dorre goitiak, baina arrotza ezadi geldu, Nafar semeak dira guztiak. Arresi gorri, zubi hautsi, zein gutxi diren zaldun horiek. Erio, samur egiten zaie, aberri min baitabiltza eurak. Mirandako konde gaizto horrek jo itzazu zilarturutak. Ikurrin bat, kate eta lili, ez du lastanduko haizeak. Berreun gudari oso sumin, gaztelupean daude hilik. Ordutik ona zenbat laino, Nafarroan ez da aberririk.